Haite, esan zuten moduen, Elorrio eta Berrizko bitarteko auzo baten miota esaten dana, baserri baten, baserrien izena ez da kasolo zan, hango familiako esan, jaio zan, eta, bueno, nik ezagutu dut berari entzunde gerrako denporak eta horako historiak, eta, bueno, berak esan da, intxortaldien, zaibigainen ibilizala gerran, eta lanien, lehenengo hasi izan biherrien, ni dakian bintzet, Elorrioko kondizio baten, eta gero handik pasau zen Ibarrera, Alfara, eta sasoi hartan jaio nizenik. Kontatu guzu apurtxo bat beraren bizipenak, hasieran, Errepublika sasoien eta gero gerra... Bai, pasadizo batzuk bat, beste entzun dugu berari, Elorrion ezin du kokatu ze urtetan, baina, suposatzen dut, Elorrioko udala, talde politiko baten menpe egon zan, eta momentu baten aldatu inzan, da orduen bera kontatu iteban, momentu hortan, Elorrioko jentie, batzuk bintzet sartu zirela Elorrioko udale ziren, eta han despatxo baten, mai baten, kajoi baten, pistola bat aurkitu gaudela. Eta berak esaten dau, esateagoan, pistola hori bera ibili izan tartien gerran mantendu jabela azkenera arte, detenidu izan arte Santonian. Eta Santonian, kendu dotzila pistola, beste miliziano batzu moduen zeukien armak edo dana da. Eta, hori, zaibigainen nahikotan aipatzea ban ibili zela, eta, oso gogorra izan zela hango borrokak,